Denboraldi hontako etxeko lehen neurketa jokatu zuen Beasainek iragan larunbatean Soduperen aurka. Beasaindarrak lehen ordu erdian nagusitu egin ziren, eta atsedenaldira, gol bateko errentarekin iritsi ziren Jon Iglesiasen golari esker. Bigarren zatiaren hasieran bizkaitarrek berdinketaren gola egin zuten eta hortik gutxira Beasaindarrak 10 jokalarirekin geratu ziren epaileak Unai kaleratu ostean. Norgehiagoka azkenean puntu banaketarekin bukatu zen. Partido osoa ikusita ni uste puntu ona eta deula. Lehenengo zatia ondo ongea, fizikoz fresko gengan bitartean goian ez dutzen da ondo ongea, baloi laportu ditu, gola indeu, beste aukera matau beste. Baina, frentean zeon taldeak oso ondo jokatzen du, baloiakin, korrika asko eiteiu, eta orduan taldea pixken nekatuanen gehiago kostazio. Gero, biharren zatian, aldaketa egin pentsatzen genuen berriz pixkat gora behira emango zigula aldaketa horiek, eta gertatu baita espulsioa, da gero espulsiotik aurrea taldea ondo onda, defensiboak ondo, ordenauta, baina gora euki dugu aukera bat, oailagera pare bat, baina 10ekin zailago da. 10ekin gau geha, eta oitoko zego, sufritzea pixkadatzen sartu geha, bai baloia ikutu zalde batea, baita esan 10ekin ondo itxuide baiei, eta esperantza txiki honeko egun, baita, gol bat sartzeko, ez da izan posible, eta urrengo partidu behira horkoa eta irabaztea. Etxeko lehenengo partidu ezan, bagenekin behaiek ekipo ona zeuketela, atzetik jokauta ateatzea gustatzen zitzaiela, eta orduan gu saiatu geha, hasieratik presionatzen, eta behaiek luze jokatzea obligau nahien. Nik uste lehenengo zatin ondo haitu gehala, olako behaien errore baten gola sartzea lortu deu, eta nik uste ekipa ondo ondala lehenengo zatin, baina gola sartu eta gero pixkat konforma o atzen sartu geha, eta bigarren zatin hildo beretik jarraitu deu, eta pixkat atzen sartuta, konformauta pixkat geren emaitzakin, eta behaiek hazi indie, eta olako baten 10 jokalarik ingatu geha, eta puntue azkenen baloratu beharra dau, eta positibotzat emango dugu. Larun batekoa, Jose Luis Rivera entrenatzaile berriaren lehen partidua izan da loina zen. Zaleek bestalde, taldera iritsi diren jokalariak ezagutzeko aukera ere izan dute. Emaitza atletik hobi honai, bestaldetik geuse honakin, taldiare, ondik jende berri asko etorri da, azkeneko momentuen etorritako jendia dago, ni uste dut lesionatutako batzuk badozko garrantzitsua taldian, eta ni uste dut taldia jendia rekuperatzen juten den bezala eta berriak sartzen juten den bezala, berez hobea jongo ala, eta oinarte gauzak oso ondo egiten nahi da, baina normalian hemendik aurrea hobea jongo da. Entrenatzaile berri daukeu, jokalari asko berri die, jokalari asko jundi aurten, baina guztua gare, grupo orain deu, entrenatzaikene guztua gare. Gaurko harrera oso ona izan da, lehenengo partidu izan da, nik uste herrik ikusteko gogoa zeukela aurten ze ekipo zeon, jakinda aldaketa asko egon diela, aldaketak egon dien gure joku aldetik, ekipoa berri izan da nola erantzungo zon. Ekipo berri daukeu, taldeko veteran onak utzi intzuten lehengo urten, entrenatzaile aldaketare eukideu, eta pixkat gure tokie bilatzea maila hontan, temporada hontan, eta pixkanaka partiduz partidu azten jun, eta denbora gero gure tokin jarriko gaitu. Beasaindarrek 2 puntu eskuratu dituzte ligako lehen 2 jardunaldietan. Bestetik Ordiziak bere lehen puntua pilatu du Bizkaian, Santutxuren aurka hutsna berdin du ostean. 3. jardunaldian Ordizarrek eta Beasaindarrek etxetik kanpo jokatuko dute Santurtzi eta San Pedroren aurka urrenez urren.